begira zer nolako abantailak dituen atzerrira bidaia egiteak, eta Nafarroa gaur ekipoa Madril aldera bidali dugu, izan ere, bazegoen zer kontatu, eta batez ere, zer ikusi edo ikasi, Txibite presidente lehendakari Jauntxit Anderearen eskutik. Y creo que eso también es importante y hay que ponerlo encima de la mesa. Gracias. ¿No habéis visto? No. Se ha caído de una... Jose Maritar Zarreta Gazte, hau bai da, hau marka datozen orduotan Donostian, Gipuzkoako hiriburuan izango dena. Temperatura bajuak, negu giroa eta elurkotak kasi itsas aldean. Edonola ere, vitaminak eta beroketa lanetan izango dute tartea nahikorik, izan ere festa hasiko da, eta 24 ordu luze eta zabal horietan euketa ehunka lagun ikusiko ditugu kalean, bai gauez, bai egunez, goizez, goizeko ordu txikietan festarako tartea heldu da. Eta bide horretan, askotan akaso danborradak kanpotik ikusi dituzunok behintzat ez duzu, akaso ezagutuko zer nolatan antolatzen den guzti hau. Izan ere, Bizkaian Atletik erlijio baldin bada, beste askorentzat San Sebastian bezpera edo San Sebastian eguneko danbor jotzea ere bada nolabait erlijio, ohitura eta antolaketarako tarteare bai. Xexene danborra da, Donostiako Antigua auzoan ez ahaztu, San Sebastian ermita hori Antigua auzoan egon bazegoela bere garaian, eta gazte jendeak urteak aurrera eginda gainera bide berriak urratzeko adore izan du, eta ziur sarri-sarriren bertsio ezagutu duzuela. Xexene danborra da, Lur Gallastegi pantailaz bestale dugu izan ere, danborra da gazte honek, honezkero ospea badu eta ez edonolakoa ere, bizkaitarrak ere errakarri baititu. Kaixo kolpez-kolpeko lagunak. Bai, zuk esan bezala bizkaitar bat, Antiguan infiltratua, eta oso gustora egia zen. Hasieratik hasi nintzen, Xexenek 6-7 urte edo izango ditu, eta bueno, sortu zanetik hasieratik sartu nintzen, eta oso gustora egia zen. Bai. Mundu zabalera jaultzi egin zuten irudiak izan ziren hauek, Fermin Muruzak berak bere Facebook orrialdean zabaldu zituelako. Donolare kontatu iguzu zertxoet gehiago, Lur Gallastegi? Beno, atleti eta danborradak Donosti eguna atera ez du nik oso gustoko dudan gaia. Egia da, lehenik eta behin, enaiz atletik zalea eta enaiz futbol zalea, erreal zalea ere ez. Batzuk haserretuko zaizkit, baina enaiz atletik zalea. Baino egia da, beti esan dudala Donostira bizitzera etorri nintzenetik, ze lehen ezagutzen nun Donosti eguna eta parrandan izara nintzen, baina bizi nintzenetik beti esan dut Donosti eguna bezalako egun bat
Bilbok ez dula, bai, edozein adin, edozein ideologia, edozein pentsamendu, eta jendea 24 ordu kalean, ez? Gutxi gora bera, gauza berdinaren inguruan mugitzen. Beti esan dut, Bilbok baditu bere jaiegunak, oso ona gainera, baino egia da ez dago laulako jaiegun bat bilbotar guztiak edo gehienak edo asko horrela batzen dituena. Eta zerbait baldin badago Bilbon jendea horrela batzen duena, ez? Hori atletik dela, bai. Betiko eztabaida da, jende batek arrazoia ematen dit, beste batzuk arraro begiratzen didate, bereziki naizelako atletizalea, baina, hori da beti esan dian zerbait. Atletik eta erralanaren arteko konpetentzia horretan ez gara sartuko, bai akaso zenbaitek sustatu nahi duten etxaitasun faltsu horretan, baina damorra da zizketan segituko dugu bizkaitarrak. Ongi etorriak direla ondotxo frogatu digulako lurrek, gehiagorik bada militarrez jantzitako itura badute batzuk, beste batzuk bestelako jantzi edo mozorro egin diete tarte lur. Guazen segitzera guzti honi buruz zerbait gehiago aipatzen zen parranda luzea izango da aurten asteburuarekin bat egin da? Baina esan, kanpotik ikusita niri beti atentzioa deitzen zian zerbait zan, ez? Kutsu militar horrena. Eta azten bat jende biltzen zen horren baitan, nik ezagutzen un jendea, antimilitarista zana, eta bar. Eta, ja behin ona iritsita, ona bizitzera iritsita, galdetu, kritikatu eta bar oso ondo jakin gabe zer, baina, hori egiten hasi nintzenean, horre azaldu zidaten, ez? Benetan ez dala jai militar bat, baizik eta militarrei egiten zitzaien parodia baten eszenifikazio antzezpena edo irudikatzen duen zerbait. Gehiago entzitu ninduten hor. Egia da, niri beti arreta handia deitu dit, gero danborra den artean ere ezberdintasunak daude, bai, Antiguan bertan, badaude danborra da batzuk traje edo ez jantzi militarrik erabiltzen ez dutenak, Xexene kasu, sukaldariz eta eurpekariz goaz, eta badaude beste batzuk, Antiguan badago danborra da bat, ez dakit orain izena, baino kainoi batekin ateatzen da, eta bota kainoia botatzen dute, eta kriston zarata egiten dute, denetarik ikus daiteke, bai, batzuek, militar irudi handi hau amateute, beste batzuek, baino egia da, zer sentitzen da, nik uste ez, zerbait kolektiboa egiten dugunean, sentitzen dugun antzeko zerbait, zerbait izatearen partaidetza sentimendu hori, eta bestetik, ikusita eren, Xexenen behintzat nola planteatzen dugun, alaitasuna, poza, kaleak betetzea, berreskuratzea, kalean egotea, herritarrez betetzea, kaleak, kotxeak errepidetik kentzea, hori izugarria da, egia esan. Hori xebera, Donostiak duen ospe pijo hori, paristar hori, nolabait salbuespen egoeran ezartzen den, egun luze dota bi gau eta egun oso bateko jai eta festa ospakizun handia da San Sebastian egun honetakoa. Nola antolatzen da komunitatean halako gau pasa kolektiboa? Sarri, Xexeneren ezaugarrietako bat, ez? Horrela bukatzea.
Bai, sarri gana etorri zan, nik uste Xexenen 3. urtean izan zala, momentu hartan juntan zeudenak, edo, juntan inguruan zeudenak edo, kontutan hartutagu urtarrilaren 20an ateratzen gerala, goizeko 11:30 ordu 2:30 edo jotzen egoten gerala, izaten da momentu bat Antiguon, gainera Antiguoko jaiak izan da ere, gau pasero asko eta egoten dian momentua, ez? Eta orduan, elektrotxaranga bat egoten da ere, gu danborradan gauden bitartean, bueltaka egoten da auzotik. Inoiz pasilloa ere, momenturen batean pasilloa egiten digute, eta pasatzen gera, eta orduan nik uste bururatu zitzaiela, ez? Zergaitik ez dugu egiten zerbait elektrotxarangarekin edo, eta, aukeratu zuten sarri-sarri abestia da. Egia esan, ez dakit oso ondo zergatik izan zen abesti hori, baina bai izan zen ideia hori, ez? Guazen elektrotxarangarekin zerbait egitera. Eta hola izan zen. Eta Xexene hitza bera, ez dakit, Pasai aldetik dator notizia, Mikel Laboa asko maite duzu badakigu, ez dakit, baten omenaldia da, eta badu bestelako jatorririk, ze alakoetan guztia jakitea gustatzen zaigu kolpez kolpen. Bai, Xexeneren izena eta jatorria pixkat nondik datorren eta, danborrada guztiek badute ez beren egoitza edo. Eta Xexenen egoitza da Platero taberna, Matia kalean dagoen Platero taberna. Eta, jakin badakigu edo, Platero taberna dagoen etxe hori Xexene deitzen omen zala, edo horrelako zerbait. Horregatik da, Xexeneren izena hortik edo hartu zen. Eta, beste norbait omentzeko nik uste, sarri-sarrekin nahikoa dugula, baina auskalo. Behin hori eginda auskalo urteren batean agian bestelako sorpresan bat emango dugu, ez dakigu aurten edo, baina egia da ongo litzatekela Mikel Laboa gainera antibotarra izanik, bere zerbait ere danborrean jotzea, elektrotxarangakoekin adostu beharko dugu, baina bai, zalantzari gabe. Goizaldeari eutsi beharko dio Xexene zuzenan entzun nahi duenak, goizeko 11:00 izango delako hori ezaguna da aski, ez pentsa Sanferminetan bakarrik egiten denik bilabesaren entzierroaren parekorik, baina bitarte horretan badira beste hainbat eta hainbat danborrada, baimenik gabe ere kalera atera eta herritarrak euren kabuz sarrieren ereserkiak edo eta inauteritako edo nahi duten bestelako ereserkiak jotzeko aukera izaten delako, edo zerri behintzat soinua atereaz. Bukatzeko, bi egun hauek behar bezala biziraun eta gero, bizkaitarrek horretan hartu beharko zintuzkete lur. Zalantzari gabe. Zalantzari gabe, Antigo dakar mugimendua eta parranda bada arrazoietako bat ni gustora egoteko. Ni, bilbotarra naiz, eta Bilbon Santutxukoa naiz, eta, mugimendu handia duen, eta zuen, auzoa zenura, eta da. Eta, kostatu zitzaidan aldaketa hori irudikatzea, baina argi neukan, ez? Ni Santutxutik mugituko banintzen, Santutxu baino bea den toki bat ez dut esango Antigo da, bai? Hori kostatzen zen.
aitortzea, baina ni gustora egoteko toki bat, mugimendu handia eta parranda zegoen toki bat, izango zala banekien, bai. Beti esaten diet, nula espero hainbesterako izango zanik. Eta gero, nola aguantatzen dira hiru asteburu, bueno, umore handiakin, kast handiakin, eta bueno, filosofia zarturik, bai? Trantatan, gu beti pozez, beti alai, beti alai. Bai, zer? Txibiterena ez duzuela harrapatu? Bai, Fiturren, bai, lankideak Madrila bidali genituela, Fiturri buruzko, erreportajeak, eta baitu gauza kontatzeko, baina bai, txibitekeria ederra izan da, eta berriz jartzeko. Bale, ederki, bai, eskerrik asko. Aio, aizue, txibiterena ez duzuela harrapatu? Goazen berriz ere, lankide eskatuko dugu, goazen Madrila berriz ere, zein da kazetariei galderak gehiago egiten ez usteko, ez dakit ariketa, estrategia, taktika, hau oso landutakoa dago, Y creo que eso también es importante y hay que ponerlo encima de la mesa. Gracias. ¿No habéis visto? No. Se ha caído ahí una mujer. Ez didazu esango ez denik ez, hau abilezia handiko teknika, hori beraz, gure lankideen aurrean atzo Madrilen jasotakoa, baina gehiagorik ere izan da. Sandra Urra, konta eguzu, ez dakit, fundamentuzko zerbait? Fiturren gaudela aprobetxatuta eta kontuan hartuta gastronomia badela Euskal Herriko turismoarengako oso garrantzitsua, aprobetxatuko diegu galdetzera Fiturreko bisitariei zer roten nahiago duten gehiago, Nafarroako edo Euskal Autonomi Erkidegoko gastronomia. Goazenea ikustera. Ordezkari ofiziala gea, ojo, Balodosakua. Gernikako piperra. Gernikako Bilbokoa naiz. Lodosako pikilloa. Ni egia esan biak gustoko ditut, baina Gernikako piperra... Pikilloak. Bakailua, bai. Gole, Sagardoteiko bakailaua. Nik ajuarrieroa. Bakailua. Sagardotekiko bakaloia. Un ajuarriero cuesta hacerlo y es un ajuarriero, un ajuarriero es maravilloso. Y me gusta, la sidrería, me gusta el bacalao frito, me encanta. Pero yo me quedo con el ajuarriero, es que es un plato fantástico el ajuarriero. Ajuarriero, hori bai ajuarrieroa. Ez txakolilla bai. Bueno, eskazkenian, Gipuzkoara naite bai orduan, bueno. Ardo Nafarra. Ez que ardo gorrixa, ardo beltz naparra gustatzen zat. Baina... igual txakolin agertu behatzen zaiguta, guri, getari. Ardoa, beltz. Ardoa, Nafarra. Bai. Hombre, pues tengo que ser sincera, pues un buen vino navarro.
Chacolí está muy bien y es muy rico, pero un buen vino navarro, un rosadito de Tierras de Irán, un rosado ecológico de Aroa, de Lezán, de Tanden. Para mí, yo estoy siendo sincera, no porque yo sea navarra, estoy siendo sincera, es que claro... Nafarroa Córdoba. Bai, nahiago dut. Zirikatzailea izan da ezta, badakizue gu lurraldetasunaren defendatzaile sutsuak garela, baina Madrila joan bakoitza bere aldetik, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako turismo bulegoa batetik joan delako, eta bestetik Nafar erreinukoa. Tirabida gutxi ez da eta irudipena dugu Erreala eta Atletiken arteko ez dakit, etxaitasun sutsuaren parekorik hemen ez dugula antzeman, hori bai, edate edo edari pozima magikoen baitan ikusi dugu, Ordebako alkatea txakulinaren defendatzaile sutsu, hori ere oso ondo dagoela iruditu zaigu. Aizue, Nafarroako kontuekin segituko dugu, baina bestelako kontuak ere bai. Osasunak izugarrizko erronka izan du eta penaltietan jokatu du gainera, datozen asteetan, akaso goi mailako sari bat eskuratzeko aukera emango dion atea irekita. Baina honetan garrantzizkoena penaltien atalean zer izan da? Botila barruko mezua izan da albiste. Osasuna, oraingo honetan ere, berritzaile. Ze gauza, ederra, gizonak, penaltiak jaurtitzen. Bitarte horretan baina ez dugu ahaztuko aste honetan Sadarren izandako polemika tzarra. Izan ere, bertako segurtasun zaindariek euskaldun jatorrak izaki denak ziurrenik zuzenbide konstituzionalean ia katedradun den batik kendu zioten ikurrina, halako markak ez dira inon hautsi. Eta iragarkien tarte ez da izango, baina gaur gauean ikusgai izango zuen Neomak taldean musika zuzenean saioan Koldo Otamendiren eskutik, eta guk hori bera gogora ekarriko dizuegu, bereziki interesgarri izango delako, beraz, segidan Neomak musika zuzenean aurrera pentso bat. Izan ere, temperaturek zertxo baita egingo dute gora, baita elurkotak ere, badirudi itsas mailan elur hori ikusteko aukera honezkero atzean utziko dugula. Argazki eder horiek ateratzeko zain izango zineten asko,
Tira, bestelako irudi ederrak utzi dizkigu elurrak eta Euskal Herria zuriz dotore jantzita utzi ere bai, baina temperaturen gorakada horrek ekar dezake beste auzi bat eta hori uholdeen edo urmailaren gorakada da, hori ere ikusteke datozen ordutan zer gerta daiteke, beraz, adi erreka bazterrak ez dira eta izango lasai egoteko tokiak. Goazen Gasteiz alderan ere agertzea, zein da azkena? Euskal Metek alerta laranjatik abizu horira pasarazi du egoera. Elur kotak pizkanaka gora egingo du egunean zehar eta aurreikusita dago prezipitazioak euria giza izatea. Aste artean, larrialdei plan guztiak martxan jarri ziren. Hori, beraz, datozen orduei begira datorrena, asko eskertuko dute behintzat, temperaturen gorakada, baina euriteak badatoz eta elurra urtutzen hasiala, urmailak nabarmen egingo du gainera gora, beraz, adi datozen orduotan eta paisajeaz gozatu bai, baina zentzuz ibilitan noski baietz. Bukatzeko, Mikel Laboa aipatu dizuegu, San Sebastian bezpera honetan aitzakia edonola bilatzen dugu Mikel Laboa gogoratzeko, baina aizue, halako paraje ederrak ikusi ditugu, lankideak handik eta ona aritu dira, besteak bestelara Iturain eta Gotzon Aranburu lankideak irudi ederrak ekarri dizkigute noski baietz, eta horiekin utziko zaituztegu Mikel Laboaren doinuek lagunduta, eta gu bihar hemen bueltan izango gaituzue badakizue kolpez kolpe albistegi azidoa astelenetik ostiralera, zuzenean izango duzuela egunero, eta gaueko saio berezi hori Naroa Iturri lankideak gidatuta, badakizue asteburuan izango duzuela, San Sebastian bezpera bereziarekin gainera, eta hori larun bat eta igande gaueko 10 izango duzuela. Hori bai, bihar azken eguna, hemen izango gaituzue kolpez kolpe albistegian, badakizue, aio. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten.